Ordainagiriak eta ordainketak kudeatu. Bideo honekin egoitza elektronikoaren bidez udalarekin ditugun ordainagiriak eta zorrak nola kudeatu ikusiko dugu. Adibidez, ordainagiri bat edota lizentzia bat ordaintzea, ordainagirien egiaztagiria eskuratu edota nola helbideratu. Hasteko, egoitza elektronikoaren webgunean sartuko gara. Orriaren atarian, sartu online tramiteetan botoian sakatuko dugu. Egoitzan sartzeko, baku edota bestelako ziurtagiri digital batekin sartu gaitezke. Egoitza elektronikoan sartu garela ziurtatzean onartu eman, eta ordainagiri guztiak ikusteko nire ordainagiriak aukeran klik emango dugu. Lehenik, nire ordainagiriak ikusi sakatuz hasiko gara. Lehen pausoan, nahi ditugun ordainagiriak zehaztu ditzakegu filtro desberdinekin. Adibidez, urtea, zerga mota, ordainketaren egoera, edota testu zehatz baten arabera. Behin guztia aukeratzean, kontsultatu eragin. Orain, ordainagirien laburbildutako zerrenda bat erakutsiko zaigu. Ordainagiriaren zenbakiari emanez, ezaugarri guztiak ikusi eta kudeatu ahalko ditugu. Agiriaren zerga motaren arabera, ahal ditugun kudeaketak desberdinak izango dira. Adibide honek hainbat eragiketa egiten utziko digu. Ordainagiriaren ordainketa egin, ordaindutako agiriaren egiztagiria eskuratu, edota baita ere helbideratzearen datuak aldatzea. Ordainketa egitea aukeratzen badugu, egoitzak Eusko Jaurlaritzaren ordainketa pasabiderantz bidaliko gaitu. Behin iristean, gure ordainagiri edo zorraren ordainketa egin ahalko dugu pausoz pauso. Egiaztagiria eskuratu aukeratuz, gure ordainagiri edo zorraren ordainketa egiaztatzen duen dokumentua deskargatu ahalko dugu. Ordainagiria helbideratzeko aukera ere badugu. Hau eraginez, egoitzak helbideratze tramitera eramango gaitu. Behin hor egotean, gure ordainagiria helbideratu ahalko dugu pausoz pauso. Helbideratzearen datuak aldatzea nahi baditugu, azkenengo aukeran klik eman beharko dugu. Beste agiriren bat kontsultatzeko aurrekoa eraginez itzuliko gara. Ordaindu gabeko agiri edo zorrak jakiteko modu zuzenagoko bat, nire abisuak eta zorrak gunean aurkezten zaigun aukeraren bidez egitea da. Ordainagiriak edo ordainketak egiteko aukeraren bidez ordaindu beharra duten agiri edo zergak ikus ditzakegu. Behin barruan, zorraren zenbakiari klik eginez, Eusko Jaurlaritzaren ordainketa pasabidearekin ordaindu izango dugu. Pasabidean behin sartuta eta pausoak segituz, gure ordainagiriaren edo zorraren ordainketa egin ahal izango dugu.